No. No. ¿Qué pasa, Gary? ¿Sabes? ¿Bien o qué? Ahí. Guau. Para tú, está. Ahí. Sí. Sí. Ahí, amabi o algo. Eta gero txarla bukatzen dutenen ja maia bat. Gero ikin grabatuko ditu. Nere partetikan ekipo, lehenik eta behin eskerrik asko, hemen etortzeagatikan, komunitate txiki polit hau zuek sortua da, badakizue nesaten bezala herritik herriarentzat esaten bezala zuek eskatzen hasi zinaten ez, neri formakuntza eta gero joaxer oso ondoago formakuntza, baina jarraitu nire nik hazkuntza personal honekin, eta horrela sortu ginen, horrela hasi ginen, Agus eta Goreti eta lehenengo horiekin astero geratzen. Eta beti esaten dut hau dela entrenamentu mentala, ez? Beste batzuk komunitatea sortzen dituzte korrika joteko, fisikoki lantzeko, eta guk egiten dugun bakarra da, astean behin gelditu, gure burua entrenatzeko. Hau muskulu bat bezala dalako, eta azkenean entrenatzen dugunean, korputza gehiago ematen dugun bezala, buruak ere gehiago ematen dugu, hobeto pentsatzen dugu, eta hobeto bizi gara. Zeren eta nork ez du sentitu inoiz, noizbait haserrea, ez? Persona honek hau egin dit, edo persona honek izorratzen ari zait, edo nire jefea, edo nire bikotea, edo nire entrenatzailea, ez, haserre bat, edo noiz ez dugu gure burua kulpatu, ez, eta nolatan egin dut hau, edo zergatik ez nintzen konturatu, ez, eta orduan haserre beti dator kulpa batetikan, edo kulpa botatzen dugu kanpora, edo kulpa botatzen dugu gure barrura. Eta noiz ez dugu sentitu presioa, ez, azterketa garrantzitsu baten aurrean, partidu baten aurrean, nerviosismoa, presioa, blokeoa, presioa, besteek zer esango, zer pentsatuko. Hau egiten badut persona honi faiatu egingote diot, gaizki pentsatuko du, haserretuko zait, eta guzti hori, bai kulpa, bai presioa landuko ditugu hurrengo hilabetetan, bai? Lehenengo kulpa landuko dugu, martxoan, apirilean sartuko gara presioarekin, eta gero maiatzean landuko dugu zer den bisualizazioa, zergatik nik kulpan baldin banago eta beldurrean baldin banago, nire errealitatean ere bizitza ez da oso ona, eta orduan hasten gara bisualizatzen eta hau egiko banuke, ez, lanpostu hobe bat, edo bikote hobe bat, edo etxe hobe bat, edo ez dakizek kirol egingo banuke, eta hasten gara bisualizatzen, baina ez badugu hori gero materializatzen, denbora pasatzen da, eta denbora pasatakoan ikusten dugu leku berdinan jarraitzen dugula, eta orduan iristen da frustrazioa. Eta orduan iristen da autokulpa gehiago, eta bukle horretan gaude. Bizitzari garen errealitate bat, ulertu behar dugu, dela islada bat guk zertan sinisten dugun. Errealitatea da neutroa, eta guk bizitzen dugu gure iritziaren eta gusten arabera. Zergatikan, nire pentsamendu batzek sortzen dit emozio bat, baina pentsamendu hori dator sinismen batetik. Ni adibidez hemen nago zuekin, bai? Eta demagun hor dagoela emakume bat bere umearekin jolasten, eta ume hori dago aspertuta, eta dabil basoarekin jolasten eta bar, eta ama esaten nahi zaio, utzi baso hori, eta hau aspertuta dago eta botatzen du eta puskatu egiten du. Eta amak zaprasteko txo bat ematen diozenez, ume, esan dizut hori egiteko, utzi basoa hor. Nik sinisten badut, nire sinismena baldin bada, ama batek ezin duela inoiz bere umea jo, niri hori ikusita, etorriko zaidan pentsamentua da, ama hori gaiztoa da. Ama hori ume hori maltratatzen ari da. Eta orduan sortuko dudan emozioa da amorru bat ama horrekiko. Eta amorruan nago, bai? Eta esango dut nire realitatea txarra izaten ari dela. Eta ama horrek du kulpa eta errua. Eta egoera berdinean, hemen leku berdinean, eta egoera berdinean gertatzen da. Ume hori dago jolasten, amarekin. Eta ama esaten ari zaio, ume, utzi hori hor. Eta botatzen du, nahita. Eta amak zaprasteko bat ematen dio. Eta nik hori ikusten dut. Baina nik orain aldatuko dut sinismena. Nik ez dut lehen sinisten nuena. Sinisten dut noizik eta behin zaprasteko txo bat ongi etortzen dela. Nik hori sinisten badut, hori ikustean nire buruak egiten duen interpretazioa pentsamendua da, ostras, ama hori ondo edukatzen ari da. Ume horrek ondo ikasiko du bai. Ama hori garai batekoa da. Eta nik sentitzen dudan ama horrekiko ez da errabia, da admirazioa. Beraz, gutako bakoitza sentitzen ari dena bizitza honetan momentu oro, inoiz ez gara ari errealitatean zer gertatzen ari den, gutaz ari gara hitz egiten. Ama horrek igual jodio zaplastekoa umeari.
eta nik egoera batean amorrua sentitu dut, eta bestean admirazioa sentitu dut ama berdinarekiko, ekintza berdinarekiko. Bizitzen ari garen errealitatea gure sinismenen islada bat besterik ez da, eta gutaz hitz egiten gara konstantemente. Bai? Orduan, nik sinismen aldatzen dudanean, emozio aldatzen zait, eta nire bizitza aldatzen zait. Nik Orduan, ikusi duguna da, gure sinismenen arabera, ari garela errealitate bat bizitzen, bai? Pentsamendu batzuk sortzen zaizkigulako. Pentsamendua gure egoak buruak sortzen ditu. Baina hemen deno daukaguna berdina da energia bat, txispa bat, denok ari gara oxigeno bat arnasten. Hemen barruan dagoena da airea, oxigenoa, bai? Orduan, guk gero bakoitzak daukagu gorputz bat eta buru bat. Nik esaten badut hau da nere gorputza, ni ez naiz gorputza. Eta hau da nere burua, ni ez naiz burua. Eta esate bezala, hau da nere basoa, ja baina ni ez naiz basoa. Ni zer naiz? Gorputz hori eta buru hori erabiltzen dituen energia, txispa, arima, esentzia, nahi duzun bezala deitu, bai? Edo kontzientzia. Eta nik orduan ikasten dudenean nere burua, nere aldera biltzen, eta nere gorputza nere aldera biltzen, eta ez nere korta, ni bilakatzen naiz bizi nahi dudan bizitzaren sortzaile. Zeren eta hemen biok berdina gara. Hau da, gero nere iraganaren arabera, honek eduki du iragan bat. Eta eduki ditu bizipen batzuk, esan diote izan behar duela modu batekoa, pentsatu behar duela modu batera, jantzi behar duela modu batera. Eta orduan, esaten du bere burua gorrian naiz. Ez da egia. Izan zara iraganean ados. Eta zein izatea nahi duzuna. Baina horrek ez du esan nahi, zuk ikusten baduzu beste bat urdinen. Persona txarra denik, ekibokatua dagoenik. Zergatik zu jaio izan bazinen urdinaren familian, urdinaren bizipenekin, zu izango zinen erdina. Gaudena da reprogramatu gure iraganagatik. Ados. Orduan, ni ez naiz bata baino hobea eta beste baino ez txarrago ere ez. Zeren nire ustez ez daude ez pertsona onak eta ez pertsona txarrak. Daude entorno onak eta entorno txarrak eragiten dutena reprogramazio bat, pertsona bat bilakatzera gaizkiatik egitera gauzak edo ongiatik egitea gauzak. Eta egiten duguna da besteak kulpatu. Zergatik kulpatzen dugu? Autoestima faltagatik. Botatzen dugunean gogoratu kulpa bat eta errabia bat, izan heitetik, izan haserretik, inoiz ez da kanpokoa guri mina egiten ari zeguna baizik eta guri interpretazioa da. Eta nola sendatu dezakegu hau? Gogoratu gaitezen. Balio duena ez dela ekintza, egin duen ekintza, baizik eta pertsona horrek eduki duen intentzioa, atzeko kontzientzia, ekintza hori egiterakoan. Zatik bizigaren realitate honetan, bai, lege batzuk daude, eta guri esan digute hau dagoela ondo eta hau dagoela gaizki. Orduan nik gezurra esaten badut dago gaizki, egia esaten badut dago ondo. Baina nik ume guzti esaten diogu olentzero existitzen dela, eta gezurra da. Baina atzean dagoen intentzioa, kontzientzia, da ilusio ematearena, ongiatik, maitasunetik egiten ari gara. Orduan, gezur hori esate ez dago hain gaizki, nire ustez, bai? Eta beste persona bati mina egiteko, egia esaten badiogu, imaginatu, zure gizonak adarra jarri dizkizu, izorratu zaitez. Eta gian egia esaten ari gara, baina atzean dagoen intentzioa, kontzientzia, eta beldurretik egina, errabietik egina, orduan ez dut uste ekintza horiek hain txuri eta beltz direnik. Bizitza ez da ez txuri ez beltza, gris asko daude, baina benetan nire ustez balio duena da atzean dagoen kontzientzia. Zeren niri adibidez ez zait gustatzen besteetaz hitz egiten duten personak. Baina niri etortzen bazait Aitor, eta hasten bazait hitz egiten Ainoak, zeinen ondo egiten duen lan, zeinen ondo ikusten zaion, zeinen alai bizi den eta admiratzen duen. Niri gustatzen zait berak besteetaz hitz egitea, bai? Aldiz bera hasten bada kritikatzen, honek zer gaizki egiten duen hau, besteak ez zait gustatzen. Baina horregatik ez da ekintza egiten duena, baizik eta atzean dagoen intentzioa. Edo niri dozten bazai Aitor, bere buruataz hitz egiten autoestima edo egoismo puntu batetik eta niri azpian utzi nahian, zergatik nik hau lortu dut eta bere gira ze marka egin dudan korrika eta ez sortu dudan, nik ez du nahi hori entzun. Orain, bere hasten bazaitu humilki esaten, hau lortu dut. Eta lanez alatu dut eta ze gustora nagoen orain eta bikotarekin eta zer eta humiltasun batetik gustatzen zait orduan inoiz ez dago ezer ez ondo edo gaizki egina. Nire ustez atzean dagoen kontzientzia da balio diguna.
Gure buruekiko kritika hori sendatzeko, egin behar duguna da lehenik eta behin autokonpasioa. Autokonpasio honek ematen digu barkamena, gure burua barkatzen gara. Eta barkamen horretatikan, bai, hasi gaitezke lantzen gure autoestima. Eta autoestima horretatikan sortuko dugu etorkizun hobe bat. Baina autoestima lantzen hasten izenean, egiten dudana da, nire iraganari zentzu bat eman. Gogoratu gaitezen, gure iragana eta gure etorkizuna benetan ez direla existitzen, dira gure buruak egiten duen bideiak. Igor beti dago presentean, agur beti dago presentean. Iragan hartan egon ginen presentean, gure gorputz eta gure esentzia egon presentean. Orduan, iragana da gure buruaren kontaketa bat, memoria bat dugulako, eta etorkizuna izango da gure visualizazio bat. Baina dena dira imaginazioak. Bai visualizazioa eta baita gure iraganarekiko egiten dugun kontaketa hori. Eta teknik iraganarretan beste pentsamendu batzuk izan banituen, beste iragan bat kontatuko nuen. Zein izan den ere benetako iragana? Ni zer naiz, frakasatu bat 26 urterekin enpresatik botatzeagatik? Edo naiz benetan afortunatu bat, nik egin dituen akats guzti horiek orain beste jendeai aldiutelako erakutsi eta egunero zuztelako jendea esanez, joaxer eskerrik asko eta bizitza aldatu eta zer naiz? Orduan, nik hautatzen dut zer nahi zen eta zer izan nahi dudan. Baina egiten dudana da zentzu bat aurkitu. Zertarako gertatu zait hau. Eta zertarako bat sortzen dudanean, ostras, sentitzen naiz eskertua gertatu danarekiko, gertatu danagatik. Eta ez naiz biktima gertatu danarekiko. Beti dena daukagu aukera, guk boterea daukagu eskertuak egoteko gertatu danagatik edo biktimak izaten jarraitzeko. Presioa da beldurra, bai? Eta da maitasunaren aurkakoa. Gu gara, bai, hazi bat, eskur bat, bai? Eta eskur hori nik ematen badiot lur goxoa eta ura eta guzkia egiten duzuena lanketa, hau bilakatu daiteke, zertan? Zertan bilakatu daiteke hau? Nirea. Landare, Nik jartzen badut zertan bilakatu daiteke eta hau landare bat etortzen bat zaiz, zuhaitz bat, nire buruarekin ari naiz nonbaitera iristen. Hau da, limite bat jartzen, zuhaitz batean bilakatu daiteke. Ez? Nik zuhaitz horrek jarraitzen baiot ur eta eguzki ematen eta entorno egoki bat ematen, emango ditu beste milioika eskur. Eta aristi oso bat sortzen da hemendik. Guk ez daukagu limiterik, inorrek ez dauka limiterik hemen. Egunero ehuneko bat hobea izaten baldin banaiz, bai? Jarraitu eta jarraitu egiten bizitzak beti jarraitzen du. Baina gure buruak ditu nonbaitera iritsi nahi dut. Hau ona iristen amaitzen da. Ez da amaitzen, bidea jarraitu egiten du, orduan, zertarako presa. Ez daukagu presarik, presa beldurra da. Eta arazoak etortzen dira bizitza honetan. Gauzak egiten hasten garenean, beldurretik, zer da beldurretik? Gutarreko bakoitza ditu area ezberdinak. Daukagu bikotea, lana, familia, kirola, okesea. Nik hauetako, areetako bat jartzen badut nere gainetik, nere esentziaren, energiaren gainetik. Hau da, nik behar baldin badut hauetako bat ondo egotea, ni ondo egoteko, ari naiz jartzen kondizioak nire zoriontasunari. Hau da, nik behar dut bikote hau ni ondo egoteko. Orduan hasiko naiz gauzak egiten beharretik, ez nahietik. Hariko naiz, ez dut egin nahi, baina joan behar dut honengana, hau egin behar dut zegatik bestela gaizki pentsatuko du, kirola behar badut nik esaten nuna, nik kiroli gabe pelota ezin du zoriontsu izan, eta beharretik egiten den guzti hori, ez da maitasunetik egiten ari, eta gero bueltan eskatzen dugu. Hau da, eske nik sufritu nuen, sakrifikatu nuen zuregatik, noiz emango diazu bueltan, eta ez bai diazu bueltan ematen, zuzara gaiztua, faiatu didazu. Ez, dena nik sortu dut, dena guk sortzen dugu. Martxoan landuko dugu kulpa, apirilean beldurra, bai? Eta maiatzen landuko duguna da materializazioa, manifestazioa. Zer da manifestazioa? Manifestatzea da guk buruan dugun pentsamendu bat, bai, errealitate bilakatzea. Lehenik eta behin egin behar duguna da autoestima hori lantzen esan dizudana. Kirola, natura, jan osasuntxua, maite dituzuen pertsonekin kontaktu eduki, eta hori sortzen dugunean, azten zaila ondo sentitzen da, orduan burura izten zaizkizu pentsamenduak, visualizatzen. Zuek gaur igandea da, eta imaginatu gaur daukagula arratsaldeko 8:00 Mikel Urdangarinen kontzertu bat, ez? Eta nik iritsi nahi dut kontzertu hori, nahiko nuke horra joan, da, etorkizun bat, ederra niretzako, nahiko nukena sortu. Eta, deitzen diot, eta esaten diot, Mikel, nahiko nuke joan zure kontzertua, esaten diot, oso zaila dago, sarrera guztia salduta daude, zinezkoa. Eta horren egiten duguna tristura da, eta nire bizitzen era joan nahi nuen, baina beste plan B, beste planen bat egin beharko dugu, eta ez dakiz zer. Ados. Orduan nik ja ez dut hori sortzen. Eta de repente, deituko bali Mikel esan, bi faiatu dituztela, badago aukera, banoa. Eta orduan zer egiten dugu, plan guztiak entzen dugu, eta ni esaten ari naiz, arratsaldean, bai, gaur arratsaldean 8:00 egongo naizela Iruñan, Mikel Urdangarinen kontzertua ikusten. Sinistu egiten dut, erabat.
Eta ez dago 100% ere esku. Baina hori da nire 100% jartzea. Zeratik bidean agian istripu bat gertatu da eta agian ez gara iritsiko. Baina ni ari nahi sinisten. Eta horren ari nahi egiten probablena hori sortzeko. Bai? Eta egiten duguna da bizitzan, bai? Ea ateratzen den, ea lortzen dudan. Zeren etortzen zareten niri esanez, niri iragana hau da, eta kontatzen didazue bakarra. Ez, hori da zure iragana, zure bertsioak egin zituen interpretazio ondorio bat. Eta etorkizuna zer? Ez dakit, agian hemendik, agian hortik. Baina ni horrela baldin banabil, ez daukat etorkizun bat. Eta gero noski bizitzak, esan duguna ez dago 100% gure esku. Baina hori da benetan bizitza jokatzea 100%. Esan dakoa, edozein informazio guzti, nola izango den formakuntza, nola izango den datozen 3 hilabetea daukazue asierarteaga.comen sartu eta hor goran 3. atalean komunitatea, bai gure lekuan, hor sartzen zarete, hor dakazue informazio guztia, saioak izango dira igandero goizeko 10:00, bakoitza bere etxetik, online, eta hilabete bakoitzan landuko dugu gaitegi hauetako bat, eta hemendik 3 hilabetera, berriro elkartuko gara hemen edo beste leku batean, emaitzak ikusteko. Niri ez dit balio, teoria guztia oso politxa dago, baina ez badugu aplikatzen, ez du deus balio. Orduan, ikusiko dugu hemendik hilabetera, nola gauden, jarri ditugu helburuak, ea lortu ditugun edo ez. Eta hausi ezen dena, eta orain Igorrekin, irekin grabatzera jungo nau. Igorrek, 2 hilabetetan 12 kilo, ez? 12 kilo, eta...